Kaixo, igo naiz, xarobeko monitorea, pilatesekoa, eta ingo dugu luzaketak, aurkia erabilita bai, orduan, luzaketak zuzenean aurretikan, ingo gu beroketa txiki bat. Luzaketa bakoitza esplikatu guztiz gero, amago segundokoa bai. Orduan, planeko seri lasai, apoiatu aurkia bizkarra lehen zuen gorputza, bizkarra, hartu arrantzela zain, zurretika, usaitxak irikitzen, handikita bilen, tetzen zuten gehiago iriki, juristen, arrasa, altikan askatzen zuten bitartzen. Asirku batekin arrasa botatzean, gorekan ematen, eta arrasa hartzen berriz beraka. Beste eskuarekin berdina, hirugarrenean, bia batera. Jarraitu berdi, hasi batekin ez zutena eki, lehenengo bialdetan esku bat bakarren mugendua, bestea gelderika. Eta beti bat edo biak altxat mugitzean, utzitate txiki bat belarri eta sorbalen artean. Hiru gehiago, zunarri moala saiz dago presikan. Eta bezala izkeneko, Mantendu eskua goian, bale? Artu arrasa lasai, arrasa botatzean jugo gara esku bat. Jaizten, horretikan, esku horrekin lurreko du nahi bagenu betzela. Arrasatzen goraka. Beste esku horrekin berdina. Eta nirugarrenean, bia batzera. Arrasatzen goraka, berri berdina. Batez ere, fleksibilitate gutxi dakatzuten entzat, ba, aurkia erabiltzea gomendagarria, luzaketak egiteko. Jarraitzen dugu berdin. Hori ikusiko duzute. Eskua gesterakoan, kontrako oina altxatzen dugu lurretikan. Arrasartzen oina lurrera eta eskua gora. Best aldera berdina. Eta hirugarrenean, biskua gestean, bakarrik taloiak altxa lurretikan. Arrasartzen eskua gora, taloia bera. Hiru gehiago. Koordinazio pixka bat, bi izatien artean. Daren magazute duen bat, jun gestela nengo esku bat, eta ero kontrako belaona urbildu pixka bularrera. Eta oina altxa lurretikan. Hiru gara berri zoin puntetan. Bale, eskuak eraman berri goraka, oinak lurrean, aktorren zelazai, botatzen, gara eskuak alde bat eramaten, agarran sartzen berriz, erdiraka. Bestaldera berdina, utegera txandakatzen. Ez da, oiazkerekoa. Hasiera pixka dukatzeekin nahikoa, Eskua goian aukita, berri jugora. Jaisten berrer, zabaltzen, bai? Jaisten eskua, kasunetan, oso horbalen paraino, arrasartzen, itxi. Bez, taldera berdina. Teru horrenan, bia batera. Eskua horren ez dute bezala, goraka edo beheraka bai. Lehenengo bialetan, oain arte indugu betzela, alde bat bakarren mugimendua bestea, gelderik. Ikitzaz, bota gotikan, izterako berrez, sudurretikan. Iro, jo. Eta bukatzerakoan, bia batera mugitzerakoan, bukatu kolokatzen eskuak sorbalen parean gurutze moduan, besoak. Altorra zelazai, botatzen gugora, bizkarra biratzen, burua mugitzen, aldegun arte. Eta arrasartzen, erdiraka, bakarriko ikotela mugitzen. Best aldera berdina. Errepikatzen dugu, poliki, poliki. Mantendu bizkarra zuzen, ondo apetuta aurkiaren bizkarra lehan. Eta bezala, jo. Hale, bukatzerakoan, junisten besoak, lasetzen eskua besoak, eta azten gara, biribiak egiten sorbalekin bai, aurrerak atzeraka, nahi zuten bezala, binaka banaka, hasi bestan dela ere mugitzen, arrasera zuen kabuz, muntuntan, hale, sorbala lasitzean, hartu arrasela zai, eta jugu gara, berak arrola honi gogu bai.
Hasiko gara buru makurtzen, jarretorra sobotatzen jautika, bizkarra biribiltzen, eskuak berak eramaten, oinetara, lurrera, ez bazet erizten ezkezkatu, urbilu elikita gehien, orbeien hartzorra zela zai, eta arra sobotatzen mugimendua, berriro, kasuntak goraka, eskuak goraka eraman, urrundu gero zeta bila lurretika, kontu handiz buru altxaten dugu, eta bukatzen dugu bizkarra zuzenekin, ularra, aurreka eraman da, eta sorbalak atzeraka. Errepikatuko berriro, zure herrimoa lasai, eta beste bagi azkeneko ba, maiz gara beste egunetan bezala behan gehatuko, jarretuko berdin, roll down lehenengo, beraka gorreki, poliki poliki, dezen dugu gehiago egetxi, hartzen dugu arrasa lasai, atxen txiki bat hartuta, eta arrasa botatzen goraka. Ba, ez dugu, hanketako luzaketak egingo momentuz, ba, luzaketak egingo ditugulako. Ba, esiko dago itikan. Eta ero pixkanaka betikan, goiko atalak interakoan, egingo ditugu bekoak eta bukatuko gu luzatzen bikia. Ba, orduan, lepoa, hasiko gara lepoa buruarekin. Adibidez, ezkerreko belarria hurbiltzen dugu ezkerreko sorbaldera, bai? Eta ezkerreko eskua gora burura. 15 segundu, bai? Gora denbora kontrolatzen. Tensio pixka bat lepoaldean, kasu honetan eskubialdean nabaritzean, ba aguantatu, bai? Buruarekin barruraka eta eskuarekin kanporaka. Gaitzuko gorputza talak lasaiturik. Askatu lasai burua. Testalera berdin, ja? Beste eskuarekin saiatzen gara lurra ikutzen. Bai? Piska gehiago luzatzeko ez bakarrik lepoa, baita sorbalda ere. Bale. Errepikatuko dugu, baina albuetakoa lepoaldean, alboetan luzatu berrean, ungoera luzatzen, atzealdea, bai? Orduan, berriro, lehenengo, erango dugu belarria sorbalera, bai? Eta gero, aurrera jaitsiko gu. Ezkerrek kasu honetan ezkerreko eskua gora, eta jutekera burua atzeraka bultzatzen. Kontu handiz, eskuekin berriz aurreraka. Burakin azteraka tiraka barkatu eta eskuekin bu aurreraka bultzatzen. Tensio pixkan nabaritu arte, bai? Zaitzen dugu. Eta ez taldera berdina. Eskubiko belarria, eskubiko sorbalera, lehenengo alde batean eraman, eta gero aurreraka jetxi. Kasuntan, lepoaren alboan, nabaritu berrean, atzealdean, kasuntan ezkerrekoan, nabaritu guztute pixkara. Gertzu momentutan, tensio gehiagi nabaritzen mazute askatu, bai? Ez behartu. Bale, bukatu gu lepoaldeakin, urrengoan sorbaldak. Ordu jugoera, esku bat abiz ezkerrekoa, harreko gu atzean, bai, bizkarrean. Eta beste eskuarekin jugoera, beste eskuarekin, txuko du, ezkerreko eskua eta jugu gara eskubi aldera eramate, kontrako aldera, bai? Horro, poliki juten gara, eramaten kontrako aldera, sorbalan tensio pixkan nabaritu arte. Aguantatu pixka bat. Bale, eta gero jute zate, lasaitzen eta askatzen. Beste aldera berdina. Batez ere deltoi esabarkatu, batez ere sorbala nabaitu guztute baina luzaketa bakoitzan, bez duzute bakar gihar bat luzatzen. Beti beste giharrek ere parte hartzen dute, baina agian modu bajoagoan. Sorbala landuta gero, jungo gara besaurreak luzatzen, bai? Erakutsu esku aurreak kanporaka, besoa luzatu, abiz ezkerrekoa, eta beste eskuarekin behatzak, behar moitugu, barruraka,
Bai, baina kontu handiz. Tensio pixkan nabaretu arte, besaurran, barruko aldea. Eta asko agun bardu, sorbalen parean, bai? Naretu barzute hemen. Utsuko pixka lasaitzen, errepikatugu bestaldera. Oleki, jarretu arraskera kontrolatzen, luzaketekin hasi aurretikan, hartu lasai eta arrasa bota luzatzen zuazten inean. Amau segunduak igual ez zeateka pasaka aguantatzeko orduan, denbora horren barruan, hartu behar dut arnaz hartu lasai, bai? Eta gero jungo zatea askatzen. Urrengoan, berri besorre, baina kanpoko aldea, hortako, esku aurra azkutatu, eta barrurak atiraka. Kasu honetan, agian, eskua, eskumuturra, sorbalen parean aurkitu duzute nabaretuko, orduan, altxa pixkanaka, bai? Nabaretu arte, besaurrean, kanpoko aldean. Agian nabaretuko zute ere eskumuturrean, bat ez dira eskumuturra pixkat ikututa bale makazute. Eta agian bat ez dira, ez bakarrik pertsona batetik bestera, baita ere, esku batetik eskuen artean agian edo besuen artean nabaituko zute diferentzia, agian ezkerrekin sorbalen parean eukita ja nabaitzen duzute eta bestearekin berriz igual igo bar duzute gehiago, bale? Ba, putu zute probatzen, pixkanaka. Bale, bularra jungoera eskuak apoiatzen atzean, bai, jungoera pixkat aurrerago, bai? Jungoera pixkat aurrerago eskua jarriko ditugu aurkiaren bizkarraldea eta jungo gara gorakara baten burua, bai? Hasieran flexionatu eta pixka besoa eta prestatzenen hartu arnaz lasai. Botatzen igo, luzatu besoa, kenaren aurreraka. Bularra aurrera, burua gora. Bizkarra pixka tokortuta. Bale. Kulte ezate bakurtzen burua, lasetzen besoa. Eta horra malia, jungoera, bizkarra lantzen, bai? Artu arna zela zai, jungoera, biratzen alde batera, buruare, bai? Eskuak, jungoera apuretzen, okay, bizkarra aldean, bai? Iristen bali mazete bestela, ez bezkatu urbildu, aldek eta behi, bai? Bagoitzen fleksibilitatean arabera. Eta nahi duak zute, bizkarrean. Tensio pixka bat. Gehiagin abitzen bat zute, ba, askartu bai. Eta repikatu gogardina, best aldera. Uten erabiratzen, eta nabaritzen bat tensio pixka eta aguantatuz gehiago. Lasek jarratzen dut bizkarrekin, jungoera beraka, bai? Jungoera beraka, apoietzen eskuak lurrean lehenengo, burua makurtzen, eta ondoren jarretuko dugu eskuak barrurak eramaten. Marten dugu bizkarra berikin eta besor luze. Lehenengo pasatzean, poli-poli eskuak aurrera, eraman goraka, altxan burua kontu handiz. Ba, batean mugitu gabe, eh? Ez gero ez mareatzeko. Eta errepikatuko berdin, baina bizkarra pixka bat. Biri biluta, eta atzeraka eraman da burua. Besoak ere atzeraka. Errazima pasako hori bezala agurtzeko. Burua atzeregiren gabe ez mareatzeko, bai? Hor poliki-poliki, utezate eskua jeisten, buruare. Bale, bukatu egunez goiko atalekin, hasiko gara bekoekin, bai? Hasiko gara gerriarekin ari, ez? Eseita gaudela, jarriko dugu eskubiko oina, ezkerreko belaren gainean. Eta mantendugu bizkarra zuzen, baina eskuak jungoera apoiatzen edo berak eramaten eskubiko belauna, bai?
eta nabaitu guztetik kanpoaldean. Gerrian kanpoaldean, tensio pixka. Aguantatu. Eta nago gozatela zaitzen. Askatu oina, poliki poliki, eraman beraka, bestaldera berdina. Agian batzuk, behar duzute, igual pixkat zapaltzarekin nahikoa, nabaitu guztu, baina zelatzu, agian zapalo behar duzute pixka bat gehiago. Bale, berrera nago beraka, egu goza bera, baina, kasu honetan, gerriaz gain, nabaretu guztut ere, iskiotibielean, izterrantzeko aldean, edo ipurdian ere, glutioan, bai? Ordu, gauza bera, kasu honetan eskubiko oina ezkerroko belaren gainean, eta jungora burua makurtzen, bizkarra beribiltzen. Nabaritzean, glutioan edo gerriaz gain, glutioan edo iskioan aguantatu, burbilo sudurra, oinera. Poliki-poliki altxa burua, biribilu izkarra, duzu mantendu arte. Bestalera berdina. Kuruzaten probatzen zuen mugak ezagutzen. Eskaini bari dizute egunero luzaketei denbora bat. Flexibilitatea ez galtzeko. Emalgutasuna ez galtzeko. Bale. Altxako gara eta jarriko gara aurkien atzea. Gure eskuak aurkien bizkarra aldean. Eta jungo gara hankak zabaltzen. Bai. V moduan. Baina beraka. Eago gure pisu guztia, hanka batera, flexionatuta dakagun hankera, adibidez ezkerra aldera, bai? Eta nabaritu gugu aduktorea, baina kasu honetan eskubialdean. Eska nabaritzaekin nahiko, bai? Bata, hanka bat flexionatuta, bestea luze. Atxe pixka hartu, eta repikatuko gugu beste aldera. Pisu guztia kasu honetan eskubialdera. Nahaztute, bestela, esku bat, aurkira apoiatuta eta aztea belaunera, bai? Kasuntan ezkerra aldean nabaritu behar zute, ingletako zun aldean, pixka bat. Bale, aduktera landuta gero, aproitzatuko gu galdela atzean, izterraen aurreko aldean luzatzeko, esku bat apoiatuko gu aurkien bizkarralean, eta ez ezkerreko taloia burruiduko dugu ipurdira. Ezkerreko eskuarekin, oinori, dertxitar. Borduko zuten nabaitzen izterren aurreko aldean, agian urbeldu barko duzute gehiago taloia ipurdira. Kontrakoa da, gehiagin nabaitzen bat zute, urrundu bizkat. Gero, poliki-poliki, denbora pasatzen. Azkatu eskua, eta baina, poliki-poliki lurrera. Bestalera berdina. Bestanka berriz, lurren apiatuta gaguna, pixka tolestuta, bale? Bizkarra lungarretan gero aminik ez aukitzeko. Nago dugu, zuako baitu ikusteko, nago dugu pixka buelta, aukiari, jarriko guen bat, flexionatuta, adibidez ezkerrakoa, bai? Eta beste eskuak aukena dutxita. Beste hanka jugora luzatzen atzeraka, bale? Bizkarra zuzen mantendu eta jugora soasal luzatzen. Nabaretu behar zute, aduktoreaz gain, gihar txiki bat, nola, nabaretu behar zute gihar txiki bat, tiraka. Bai, izterretik, gerritik anpasata. Bara bazute, eraman kontu handiz burua pixka datzeak are. Bale, poliki-poliki. Gutezate, burua altxatzen. Eta hankak aldatzen, bai? Aurre
aurreko hanka flexionatuta, beste atzekoa berriz luze. Eta gasoetan eskubialdean, paretu ezkerraldeko hankan, izterran eta garrian nahitu hor zute, tensio pixkan, soa zean. Hale, poliki, poliki. Gutezate, etzen, aurkitikan, oina, jarratzen dugu zutik, eta jugora, ezkerrako hanka, apoietzen eta luzatzen. Kasuntan, izkirti bere ezterren atzeko aldean luzatzeko, hai? Horren hartu arrasela zai, biztanka peskatu leztuta, arrasa bota, juneskoa kurbiltzen oinera, eta burua makurtzen, bizkarra biribiltzen, nabaretu behar zute, tensio piskatu nien, hai? Gehiagi behartu gabe, eh? Bestela, gero, agian, min horri, de, min hori, Mine jasen gabe, ez zuten mine jasen behar, eh? Mina nabaitzen bat zute gaizkiz, eta gaizkiz, eta aguantatzen bat zute okerro. Ez tala gero bukatuko zute lesioekin. Luzatzen, edozein luzaketarekin, luzatzen baren bat zute hanka, besoak edo lepoa, izan behar du sentsazio on bat, bai? Erosoa. Bale, poliki poliki, juten gera. Altxatzen burua eta bizkarra zuzentzen. Azkeneko ariketa bikia, bai? Jarretzen dugu zutik agonda, beste modu batean egin deteke, bai? Egin deteke eserita, hankan luzatuta, baina kasuanetan, aprotxatuta zutik gaudela, ba, aurkien bizkarra lehan, baina behian, apoiatuko egu oina. Gorputza horrek eramanez eta eskuak, eskuekin usten aurkia. Hanka bat luze, luzatzeko biki eta zer pixka flexionatuta. Ez bat zute nabitzen, ba, eraman pixka gehiago, gorputza aurreraka. Bale, eta beste da gehiago ezkeneko, ba? Jarri gara, maskara egondolatzen, nabretu pixka bat eta guardatu, zehiago behartu. Eta honekin, luzaketak bogatu goitik bera egin dugunez, egin zakitute amabost, egin ditugu amabost segunduta, baina denbora pixka gehiagore aguantatu zartzute, hogei goita bostera, bai? Baina, kontu aldiz. Hordun, luzaketak eginta gero, gutziko galkia alde batera, eta jungo gara pixka lasaitzen gorputua, bai? Jungo gara etzaten buruz gora, adibidez, gorputu zoa luzatuta, edo bezala txikitzen gara, bai? Eta juten gara, gorputza alde batera eta bestera mugitzen. Behiak itxi lasek, un gorputza lasetzen. Unkulukatzen. Arrasketa elota sakona. Poliki, poliki, jutezate eskuekin barruraka, kanporaka mugitzen. Oinekin ere. Aratu norabide den zutenean. Buruarkin ere. Barruraka alde batera bestera. Kanporaka barruraka. Gora bera. Iriak egin ez barruraka kanporaka. Gora, altxatzen bai, poliki-poliki, eskuak belanatzen, altxa irik begiak, altxe bizka burua, eta gutza txiki batekin, eseri, eta garko zainkoa, bale? Ezkarrik asko, eta hau izan.